aipatu dudan moduen, bi daukagu hemen, pertsona salbatu ebienak. Bat, Alberto eta bestie Juan dogoz. Juan Astarloak esan duten moduen, 5 urteko mutikotxo bat salbatu eban. Berau, Antonio Valdez 5 urteko mutikoa zan. Eta etorri egin Almeriatik eta berak emongo doitxo oparitxoa. Juanek esaten eban, esetu gureko leukela, bera salbatu eban mutikuen ordan, eta, gaur emendakuz, alaba, Andra, eta danakaz Almeriatik etorri da, Juaneri oparitxu ez. Antonio Itxaron. Antonio di, onaino etorritxe, pentsa dugu, oparitxo bat emotie, eta alkatiek mongo dutxo liburu bat. Antonio, ven por aquí, que el alcalde te da un libro de Bermeo.